Kaixo kazetaguneko lagunak, ongietorri bideo berri batera. Gaur gure mugikorrean karpeta seguru bat sortzen ikasiko dugu. Informazio pribatuak gorde ahal izateko. Gailu batzuek funtzio hori integratuta dute jada, baina zureak ez badu, ez kezkatu. Google Files aplikazioa erabiliz egiten irakatsiko dizugu. Az gaitezen. Lehenik eta behin telefonoaren doikuntzetara joango gara, eta segurtasun atalean gure gailuak karpeta segurua duen ikusiko dugu. Aukera hori baduzu bertatik aktiba dezakezu eta mugikorrak adierazten dizkizun urratsei jarraitu. Nire telefono mugikorrak ez du aukera hau, beraz Google Files alternatibarekin jarraituko dut. Gailu askok instalatuta daukate aplikazio hori mugikorrean, baina bestela Play Storetik deskarga dezakezu. Aplikazioa instalatuta dugunean, bertara sartuko gara. Hemen, kolekziones atalera jaitsiko gara eta karpeta segura aukera ikusiko dugu. Aukera hori ikusten ez baduzu sartu 3 puntuetan eta aukeratu mostrar karpeta privada. Behin karpeta ikusten dugunean, aukeratu egin beharko dugu nola desblokeatu nahi dugun. Pinarekin edo patroi batekin. Nik pina aukeratuko dut eta 4 digituko zenbaki bat jarriko diot. Hurrengoari eman eta pina berretxiko dugu. Dagoeneko badugu gure karpeta segurua sortuta. Orain, karpeta horretan nahi ditugun fitxategiak gorde ditazkigu. Horretarako, nahi dugun dokumentua bilatu, irudi bat, audio bat edo bideo bat izan daiteke, nik adibidez 4 argazki hauek aukeratuko ditut. Ondoren, goiko 3 puntutxoak sakatu eta moberra karpeta segura aukeratuko dugu. Jarri dugun patroia idatziko dugu eta listo. Aukeratu ditugun argazkiak desagertuko direla ohartaraziko gara, baina hauek sortu dugun karpeta seguruan egongo dira. Karpeta segurua administratzeko Google Filesera sartu eta karpeta seguruaren ikonoa aukeratu besterik ez dugu egin behar. Pina idatziko dugu eta barruan gaudela nahi dugun fitxategiak ezabatu ahal izango ditugu. Eta hau da guztia gaurkoz, zure informazio pribatua babestea oso erraza da. Bideo hau gustatu bazaizu, ez ahaztu gustoko dut ematea eta bideo tutorial gehiagorako gure kanalean harpidetzea. Hurrengora arte!